programa da ikastetxean ongizatea modu globalean lantzeko programa. Eta gehien bat, hezitzaileei zuzenduta baldin badago, hezkuntza komunitate osoari bideratzen diogu eskaintza hau. Eta hor bakoitzak bere roletik neurozientziak ematen dizkigun irizpide horiek barneratu eta ikastetxean ekosistema erlazional osasuntsu bat sortzeko helburuarekin. Mugan izenak jasotzen du gure proposamenaren muina. Neurozientziak esaten digu jokaeraren atzean min emozional bat dagoela eta jokabidea aldatu ahal izateko min emozional horretan eragin behar dugula. Beraz, kudeaketa emozional on batean dago jokabidea aldatzeko gakoa. Eta hori gure baitan gertatzen den zerbait eta guk kudeatu behar dugun zerbait, ez? Eta gugandik hasita, hori da gure ikasleei gero transmititzeko gai izango garena. Hau da, gu ez baldin bagara gai gure kudeaketa emozional bat egiteko, ezingo gara gai gure ikasleei hau bera erakusteko, ez?